Bueno, Galdako Gogora orain urte bat sortutako taldea da, Bizkaiko hainbat herrik bizitako bonbardaketen 74 urte urrena gogoratzeko bildu ginen, abia puntutzat Galdako gure herri hartuz. Gure taldea adin desberdinetako eta sentsibilitate politiko desberdinetako historiosaleok osatzen dugu, eta gure helburua oroimen historikoa berreskuratzea da. Horretarako, Galdakoko ekimen publiko zein talde desberdinen parte hartzean oinarritu gara. Galdako gogora taldeak ilusio handiz egiten du lan, hainbeste urteko isiltasuna entzun dadin eta herri honetan esan egin eta pentsatu ezin izan direnak argi esateko. Bizirik hilobiratutako oroitzapenak berpiztea, urtetan zehar gordetako lekukotasunak azalaraztea eta barrenean astutako sentimenduak partekatzeko helburuarekin salatu egin nahi dugu gerrak, gerra osteak eta diktadura frankistak eragindako gaitz guztiak. Gure nahia denon parte hartzea da. Herritik sortutako ekimen honek herriaren laguntza funtsezkoa dela ikusten baitu. Erreparatu behar diren arloak kontuan hartuz, hau da egia, justizia eta pentsamendu kritikoa. 40 urtetan zehar eta ondorengo 35 urtetan ere, egia kontatzea inzaia izan bada, gaur posible ikusten dugu, zentzuz jokatzea eta gai honi emanez aion garrantzia ematen astea. Denon laguntza behar dugulako, eta zuetako batzuk gai hurbiletik ezagutzen duzuelako, oroimenaren udaberri honetan parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Bai ikusle kritiko gisa, bai gure bileretan ideia berriak eta proposamenak zabalduz. Eta bai, esposaketaren inguruan hitz batzuk esango ditut. Bueno, erakusketa hau, Galdakoko gerra garaiko irudiek osatzen dute, eta garai haietara bidaia bat egitera gonbidatzen zaituztegu. Bombardaketak, Bilboko burdinesia, Gandaziko eskola, Inuntziaga etxean zegoen presondegia, gudarien bataioiak, frankisten okupazioak eta gauza gehiago ikus daitezke argazki eta dokumentu hauetan. Galdakon gertatu zena ezagutzeko bidaia interesgarria iruditzen zaigu, eta bidaia honetan interpretaziorako gogoetak sortzea ere. Lan handi baten fruitua da gaur hemen daukaguna. Talde txiki baten gogo handiak islatu nahi ditugu. Aurkitu den guztia agertarazi dugu esposaketa honetan, baina ez dagoen guztia. Testigantza eta dokumentu asko ez bai ditugu ezagutzen. Zuen kolaborazioari esker informazio gehiagoa biltzea gustatuko litzaiguke. Eta beraz, agertu ez diren senideei listetan eta aurreti asko barkamen bat eskatu nahi diogu. Aldi berean eskerrak eman nahi dizkiegu Gerediaga elkarteari, Arantzadi Zientzia elkarteari eta lagundu gaituzten beste elkarte guztiei ere. Eta beste barik, eskerrik asko eta espero dugu asko gustatzea.